auzolana zer den ez dezu jakingo. Lehen auzolana egitezan asko gombazuko. Zu ebier bazen du langilea, ba auzoko laguntzez izun, behiratzen kobratzen orduan. Bata bestiari laguntzezan. Auzolana asko egitezan. Bata besti launtzen, bateko braue, gano, gehu besti eta batek launtzen mali mazun besteri, bak ura trotzen gehu, beste urrungo gau nahi, no, handi bi launea, eta... Auzolana, etzitezen, gehiotxo arte gure baliaran irauntzun, da, itezen, eumaten zure etxin, da, urrungun gure etxin, eta urrungun beste lego baten, auzoko jendea hondota. Urtien behin itxe zuituen, biriedan agarbitze zituen, auzolan itxe zan, esateana. Herri biria esaten zaiona eta oain hemen bitxurre, goiti beratzen hau guk ingen duen, auzolanen, hau behintzen goiti hasi barri duen gogonetik eta beheraino. Batzuk gana ukein, harri gerraitu eta beste lurreken du eta zabaldure bai, atxurren da... Ba, astokin, ematen zen ondarra eta porlanare bai eta masain leko tablaura bajarri masaiten gendun eta venga zulo hundi behar imazenak bete eta pixkat kuriosotu auzoa jortzein da bire egiten ahi behar izaten gendun auzolana esaten gendun da herri ardoa ematen zuen ue hartza alde hartan hori unuekin behar imazen igual ardoa ematen zuen herriak hartzen zuen ardua arrantxua jartzen ziren, arrantxua esatzen ziren. Eta auzolana, dana bildu, zeak, basarritarrak, olako ordutako, aztien bitean ega, dana garbitutxe zituen, zeien. Litro edin bat ardo ematen zuen, ayuntamentu hon da, beste sardina zaharren bat egon bere indatzkot. Eta golexo, biltzen ginen, negun. Txiki bat ardo, auzolana juteko. Eta goiko eskara bale mazan, Ogi urrean, ardua ean. Urtean auzo geixinak eitxeban, egun bateko auzolana zehozetan, generalmente. Oain, oire auzo zehoita, oire puxka-puxka galtzen dihua. Guk hemen obrak haundu egin ditu, bate besti launduz. Bona, auzolana izaten zen garai batean, oain baino, hobeto goe. Por ejemplo, zu baserriaten ikusten zen duen gari baitzen. Eta ara, han hasi di gari baitzen da danak hau zahundan launtzen zuen. Beste baserritarra danak. Ha. Danak. Ta geroan afarie, egin da etxea etortzen zen. Eta gure etxeari goal, beste baserriko ikusten zuenen gu etxea etortzen zenak. Gai xe baitzen aztezan behian da hemen akagatzen. Hau goren gotxia zela dan, hemen atzenengo izatezan gaixe eltzia, eta ba, atzenengo, guria izatezan atzenengo, bai garixe baitzen, eta bai garixak joten. Eta gari joten behiz izatezan, ba, aztezan beheko bazarrizan, ba, zazpietxe osortzi izatezan, eta behien hazi, eta egun batean bata, biharanean bestia, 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 bestia. Da, bestia, sortzi ira hamar bazarritxatik, bajatzen ziren bera. Goizeko behatzietan egotortu ezean, eta bazkaldu, eta meriendau, eta danak gure etxian. Enten zortazo, aiketak aresiak ebai arte, eh? Da gero, guriak ebatea ziren nire joaten ginen, berenak ebatera gora, beren bazarrizetara gero, joan biherrezetek ginen. Da danak alkartzen ziren, alkarri launtzen, gari jako arte. Lan gogorra izaten zen, baina pasatzen zen oso ondo. Da gero afari ekartzen zen. Da afaltzen gero, da gero dantzaitek egin duen, radiokin, Apalondo gazteek? Juerga, pipa. Da, pozik egoten ginen. Ba, danak kanpoko jentietxea, da gubo oso pozik. Claro, danak, hauzo danekua juntatzen zen da. Zaten zen. Da gero, ba, bueno, eakabatzen nien, ba, zehose gazteieto izan, trahotxo bat, eta izaten zen, da, ba, pixkate zea izaten zen, politxe izaten zen. Bai, bakailaue generalen tomateekin. Afarie, izaten zen.
Da jenaren lega patatia izate zuan. Arra, gaitxeko lega eta patatia, nahi bizte. Da jo, tomati egin da, salak eta gauzak eta. Gozau? Azuan gozatzi erda. Bost eta esai laun jarri, eta haitze ginen, zegan orduan. Batien auzo batien igual, besteak angu hone etorri eta igual, eta... Artu inbiertzen gara diene, bai. Juntatze zian, basarretzeak, inbiera eta auzoa ihuen igual, alkarre, zea. Eta bai, garri mirer dio, eta baina, jungo atxok, eta atxurra gartu eta etortze zian. Anai galdien hazi hor matxaren, atxurra gartu eta gara, etzon, hori zetzen da inbiere. Ikusten, matxa, dana, lau hor basarretakoak hartotea. Bai, oain beletxe humoan be, oain joan dia. Ez, lehen holo batxe da gina. Launtzeko, beti dispuesto. Beti, eh? Hori, hori bazareko edukazio bada. Bata besti launtzi eta hori. Hori galtzen badu, ba, ez da ongo zer, eh? Niko esatet, ongarroko hemen ez da hainbeste konfientzak. Lehen oaz gendun, atia sekulan giltzak nintzen. Atia egitzeko zeinan, bildurrak. Pentsau esken duen, diarraik egitea atien, aurrea eta zukaldea eta eurege berdin guretan da. Hola, beste... Itxeko bezala. Itxeko bezala. Mm-hmm. Eosin gauzetako gainea, eh? Ui gauza, eta guainez batez. Guainez to. Gaur, ez da egitea askoan goizan. Jota egin alantzea. Horrek zehetik erakutsi bidu, eskolatik eta bai, oin eskolatik, lehen bazarritxe zen eskoli lehen. Eta oin hori galdu da. Horre, utzuna hundixe. Eta, kala, horre, ba, oin ezateak ona teknikoki aurreatuko gara, baina guk ekin bau gizarte bat txarra, gizarte bat abesti ez errespetetako eta lapurretan, eta gozurretan da hori gizarte egiten badugu, orduan ezin gara ondo bizi.